Zure bihotzean. Baldakizu zure bihotzaren barruan zer dagoen? Zure bihotzaren barruan maite duzun guztia dago, guztia. Horregatik inoiz bakarrik sentitzen bazara, zure bihotzera jo zenezake. Bertan aurkituko baituzu maite duzun eta maite zaituen norbait. Nahi duzun oro zure barruan sentitu dezakezu eta berarekiko maitasunak asebeteko zaitu. Beldurra duzunerako ere balio du. Zure ama eta aita zure bihotzean daudela sentitzeak lagunduko dizu. Beraiek hor barruan dituzula jakiteak osartago sentiaraziko zaitu. Maite duzun hori hiltzen bada ere, beti izango duzu bihotzean zurekin. Berarekin hitz egin eta galderak ere egin ahal dizkiozu. Isil-isilik eta atentuz entzuten baduzu, maite duzun horrek bihotzetik erantzungo zaitu eta. Gezurra badirudi ere, gorroto dituzunak ere zure bihotzean daude. Gorroto eta maite dituzun guztiak daude bertan. Azken finean berdina baita. Batzuk diote aurrekoak eta ondorengoak ere bihotzean ditugula, naiz eta zuk ez ezagutu. Denak daude bizirik zure bihotzean. Baina, zenbat pertsonentzako tokia dago zure bihotzean? Sekretu bat esango dizut. Nahi dituzun guztiak sar daitezkezu, denak sartzen dira. Eta are gehiago, bihotzean gero eta gehiago sartu, gero eta gehiagorentzako tokia dago. Eta baldakizu gauza bat, zu ere pertsona askoren bihotzean zaude, ziur nago. Kontako aldi da zure bihotzaren barruan nor dagoen? Gogoratu zu daukazula zure bihotzeko atearen giltza sekretua.